Metrologiako espezializazioa ikasten ari naiz Armeria eskolan eta dual formatuan Erreka enpresan. Gaur egunean metrologia lanpostuek eskara handia daka. Azken finean, azken aldian metrologia izango zena fabrikazio prozesuetan gero eta gehiago txertatzen ari da. Eta beti izan da giltza jakitzeko nun dagoen enpresak, bai kalidadian eta bai prozesu arloan nun dagoen kokaturik. Armeria eskolan metrologo profil hau prestatzeko punta-puntako ekipamenduaz osatutako metrologia laborategia dugu eta ikaslea oso ondo prestatuta ateratzen dira bertatik. Armeria eskolan ikasitakoa oso baliagarria izaten zait enpresan metrologia taldearekin lan egiteko.